Bueno, gure burua da Schrödingeren, denbora independentea den Schrödingeren ekuazioa grafikoki, geometrikoki aztertzea eta ondorio batzuk ateratzea, ondorio kualitatibo batzuk ateratzea. Eta batez ere, fijatuko gara, aurrekoan aipatu dugun bezala, ekuazio horretan uhin funtzioaren bigarren deribatuak, hau da, konkabitateak duen adierazpenean zentratuko gara. Hau da, uhin funtzioaren x-ekiko bigarren deribatua da berdin 2m zati h barra karratu v ken e bider uhin funtzioa. Bueno, eta egingo duguna izango da, aztertuko dugu kasu konkretu bat. Eta kasu horretan, ikusiko dugu aber ze ondorioak ateratzen ditugu. Bueno, hauek dira gure ardatzak. Eta demagun, daukagun energia potentziala balako gauza bat dugula. Hau, da, putzu bat daukagu, putzu hori dauka minimo bat, eta ertzetan edo zerorantz dijoa. Hau da, daukagun V energia potentziala. V horrek badauka minimo bat. Puntu honetan dauka minimo bat. Hau da, V minimo. Bueno, energia da Hamiltondarren autobalioa. Orduan, aztertuko dugun hementxe lehenengo gauza izango da, ze gertatzen da daukagun energia minimo hori baino txikiagoa bada. Beraz, demagun energia hause dugula minimo hori baino txikiagoa. Badugu egoeraren bat baldintza hau betetzen duena? Bueno, klasikoki badakigu hau ezinezkoa dela. Hau da, energia V baino txikiagoa bada, horrek esan nahi du, energia zinetikoa, ze energia T gehi V dugu, orduan energia diferentzia, kasu honetan energia zinetikoa izango litzateke negatiboa, tarte guztietan negatiboa, eta hori ezinezkoa da. Beraz, holako energia ukitzea ezinezkoa da. Baina zer dio Schrödingeren ekuazioak? Bueno, kasu honetan, V kene izango dugu positiboa. Beraz, segun eta zein den uhin funtzioak duen ikurra, holakoa izango dugu bigarren deribatuaren ikurra. Hau da, uhin funtzioa positiboa bada, hau da, hementxe badugu, hau positiboa denez, hemekoa positiboa izango dugu, bigarren deribatua beraz positiboa, beraz aurra izango dugu, beraz uhin funtzioa halako gauza bat egin beharko luke. Claro, horrelakoa bada, minus infinituetan edo infinituetan hau eskapatzen da, ihes egiten du. Beraz, holako uhin funtzio batek ezin da integragarria izan, oda bere modularen karratuaren integrala ezin da finitua izan. Beraz, bai egon daitekela uhin funtzio bat ekuazio hau betetzen duena? Bai, baina uhin funtzio horrek ez du zentzu fizikorik, ze guk jartzen diogun baldintzatariko bat integragarria izatearena dugu. Hori uhin funtzioa positiboa balitz, eta uhin funtzioa negatiboa bada zer? Hau negatiboa badugu, hau beti positiboa dugunez, bigarren deribatua negatiboa dugu. Orduan, uhin funtzioa negatiboa bada, orduan alde honetan izango genuken ganbila, eta ganbila bada, orduan balako gauza bat izango genuken. Orduan, gauza bera gertatzen zaigu, minus infinitorantz edo infinitorantz joanean, orduan eskapatzen zaigula, gauza bera gertatzen da. Orduan, bai infinitoan edo positiboa edo negatiboa bada, ezin dugu horrelakorik izan. Eta ze gertatzen da uhin funtzioa zero bada? Guztietan zero bada, bigarren deribatua zero izango dugu, baina hori da, uhin funtzio osoa zero izatea, hori da eserrez eukitzea. Orduan, kasu batean zein bestean, ez dago esangura fisikoa duen uhin funtzioa Schrödingeren ekuazio betetzen duenik.
Ez da horrelakorik. Beraz, hori dela eta ordan bai, baita ateratzen zaigu, klasikokia dakigun emaitza. Ezin dugu izan, V minimo hori baino txikiagoa den energirik. Energiak behintzat, V minimoa baino handioak izan behar dira. Ze gertatzen da kasu horretan, beste atal batean ikusiko dugu hori.